Kaixo lagun, ogon getorri lasto txapelen kanalean, ni lasto txapel naiz, eta orain gortan ba, ipotxak frogatzera nator, robotekilekin bat, kanpaina bat ingo dudan ez, apur bat, nola funtzionatzen duten jakiteko. Nola tronadoreak aurrean. Kainoan organo atzerago. Helikoptero alde batean. Eskumako flankoan. Baina buen atzean. Ez hemen. Zuek. Zuek. Konetan hiltzaileak hemen atzean, orain goz zuhor zu hemen zuek zarete barbas largaz. Horretan kasuek hemen atzean bakor izkutatuta hasiko daia zango du bereak eltzea gure gana. Horra. No, funtzionatzen duten. Bat desgastatzeko azure hor azure gortik frangotik azuko dizuego zuek. Horra. Zuek hortik. Zarete da. Zuek laguntzera. Zuek horra. Eta guztia sartuko dizkizu. Ezo ikara. Jaren, hirokopteroa. Hirokopteroa eta korra, korrika. Zuen moduan zuek horra zuek onartzerantza horrik
Franco dik. Zueko rika. Zueko na. Bada espada. Osara horra. Horrek gaitu martilladorea. Horrantza. Txuli, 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 txuli. Eraso.